zorionak emanez hasi nahi dut. Zorionak benetan, hemen bildu zareten entitate eta enpresa ezberdinetako ordezkariei, ona heltzeko bide bat egin duzuelako jada, hau da, bide hori ez dalako gaur hasten eta ez dalako gaur bukatuko. Hemen, zaudeten erakundeek, denek jaso zenuten bere garaian emakume eta gizonen berdintasunerako lankidetza erakundearen egiaztagiria. Beraz, hemen, zaudetenok burutu duzue zuen etxe barruan berdintasunaren aldeko lana, berdintasun diagnostikoak eta planak eginez. Orain, beste pauso bat ematiko prest zaudete, jada hasi zarete pauso hori ematen, sare bat sortu duzue, bai sarea, bakoitzak bere erakundearen barruan egindako lana partekatzeko eta lan horren eragina biderkatzeko. Beti esaten dugu, berdintasuna bakoitzaren baitan hasten bada ere, talde lana dela beharrezkoa, elkarlana. Eta formalki gaur sortu duzuen bai sarearekin argi geratzen da berdintasunaren aldeko lan kolektiboa egiteko prest zaudetela. Zorionak berriz horregatik. Sareak beti izan dira importanteak berdintasunaren historian. Sareak indartu egiten du berdintasunaren aldeko lanaren eraginkortasuna. Eta sareak erakusten digu gainera talde lanak duen indarra, gure herrietako historian auzolanak izan duen modukoa. Emakunden urte asko daramatzagu saiatzen enpresetan berdintasuna txertatzeko zenbait proiektu eta programen bidez. Eta beti esaten dugu enpresetan eta bestelako erakundeetan ere, berdintasuna egotea lehenik eta behin justizia sozialak eskatzen dauen zerbait dela, eskubide bat. Baina horretaz gainera berdintasuna badela ere bikaintasuna lortzeko bide bat. Enpresetan eta edozein entitate zein erakundeetan berdintasun politikak ezarriz erakunde horrek kudeaketarako beste eredu batzuk sartzen ari gara eta hauek mesedegarriak dira erakunde horretako kide guztientzako eta baita erakunde berarentzako ere eraginkorragoa bihurtzen baita. Beraz, berdintasunaren aldeko apustua justua izateaz gain probetsuzkoa ere bada. Baizareak helburu argi bat dauka. Entitate edo enpresa bakoitzean martxan jarri diren berdintasun planak gizartean duen inpaktua biderkatzea. Eta gainera, erantzuten dio, entitate eta enpresek beti izan duzuen eskari bati, hau da, zuen arteko harremanak indartzearen eskariari. Emakunde da, sare hau nolabait koordinatu eta bultzatzen dauena, baina sare hau zuena da, entitateena. Zuek eratu duzue sare hau. Bai, esan duzue, aurrera egiteko prest zaudete.